txal azpizuna, azukrea, tipulatxa, patata, koloretako piper beltza, goiko bentan egindako mustarda. Eta ara egizalda. Prestazitzeko. Vale. Lehenengo jarriko dugu txalota honek. Hori da. Olio pixka batekin. Txalota eta gure euskeraz tipulatxa ditzen dugu. Nik Bueno, orain nabil, txikasi berriaet. Gauza asko ikasten nabil. Bare bat azte ikasietela, bai. Jarriko dugu poliki Hori da. egin daitezela. Eta pipar. Glaseatu bezala, ez da? Bai, hori da, Prisa barik. Prisa barik, lasai. Gero hau inezkeo oso ondo konserbatzen da, Bai. Olio eta maitara, ez da? Bai, Hori da. gordetzeko, ez da bere alain behar den gauza bat, bere denbora behar du. Eta bestalde, patata be zartaginan, guarnitzino moguan, kongo gara egiten. Askotan patata hau labean egiten da, ez da? Bai, pentsatzen dut askotan kantidadiak asko egingo dituzuela eta Hori da. kontrata batian sartu eta Bai. larian, ez da? Bai, batez ere bildotzantzako eta Hori da. egiten danean. Bai. Jartzen duzu askotan letxua, tipulakin, hori... Bai, hori da, betikua, eta gero... Ondo sartzen dana, Hori da. eta gero patata... Eta gero patata labean panadera. eginda, horrela labean eginda. Bai, tipulakin baitare, o... Tipulakin, bai, Tipula pixkat. generalien tipulakin. Hori da. Igual pixkat olio pixkat gehiago igual. Bai, eta Gas bat egizu gehiago, bai. Koriot. Nizu, gehiago. Txalota honek behar du gero azukar Azukre pixka pizkin bat. bat. Bai, olioekin konpintatu Bai. puntu hori hartzeko, ez da? Hori da. Eta gero botako diogu ospina. Ospina. Azkenean kontrako osagai. Bai, gazi gozo Bai, puntu hori hori esaten da, duela hori horrela da. xendortzen da, ez? Hori Azukrea da. eta ospinakin eta... Hori da. Ondo ba, miren, kontu ikan bai, gehiago gelditzen altzesku Ba. errituako zerbait bai, ez da? Bai, Beti. Bai, hola, errepaso bat emateko pixkat, batzutan, batzuk ostilaretan bakarrikan ikusten gaitue, baina Claro. aste guztian jarraitzen digutenak badakie, nun gabiltzan, Arantzasun, daude goiko benta jatetxean, eta hotela baitare, 10 logelako hotela, betidaniko jatetxia, 4-5 generazioa beti emakumeak sukaldean. Hala da, ezta? Bai. Eta horrela jarraituko, a ber. Horrela. Bueno, ya badakogu hornigaiak hemen martxan. Tenguna da. Zati eder bat hartu. Bai, zati horren bat, etxeko Txekorra. txekorra, guk etxean Bai, hazten dugu, bai. ardiak eta... Txalak hazten ditugu, okelatarako. Okeletarako. Bai. Eta gero, erabilpena izaten da, jatetxean. Jatetxean pixkanaka, saldu. Hori da. Saldu, eta gainera asko aprezitzen da, ez da etxeko okela, eta hori gaur egun da. Badakiulako bati bat ze janduten hauek. Hori da. Belarrona, tantxen igunuan, Hori da, egualdi hona iten dunean, egualdi hona guztia iten kanpoan. Eta bai, ze ondo. Dakago behartu. Gatz pixka bat. Bai. Eta bek zutan hemen utzita jungo gera kanpoa, ez da? Hori da. Hau xoa utziko eta hemen. Nik uste ondo. Gatzat olio hemen ipinit. Bai, dana, ja gertu jarri. Gaur ere guraldi ona. Bai. Ze ondo, mentxen, kanpuan. Plantxa daukat, tope betetan. Bai. Beteta ez, berotuta.
Jarki ba, miren, hementxen. Gero haragi saltza. Saltza etxean egiten duzu, Bai, baita ere? bai. Eta hori denbora dago, eta esplikatu zazu pixka nola egiten Bai, duzu. haragi saltza horri Bai. gehituko diogu etxean egindako mustarda. Bai, Mustarda hori da guk egiten dugu kontserba bada. konserba bat da. Eta da mustardaren hasia egiten duguna da ospinetan behatu, denbora asko, eta baita kanelakin eta piparrautzakin, klabo eta beste espezia batzukin, eta ondo behatuta dagoenean egiten da xehetu Bai, estiakin. estiarekin. Eta hor dia sortzen da, porque berez mustarda oso fuertea da, oso pikantea fuertea da. Eta estiak egiten dio... Egiten da, pixkat goxatu, eta hori da, gero egiten da latatan, bueno, konserva. Konserba hori, bai. Egin. Eta Hasieran oso fuertea da. da hasieran, gero handi, hiru hilabetera eta ora ja hartzen du buket puntu hori, eta bueno. Ondo. Egia esan da gu inguru honetan ez gaude oso dituta mustarda jaten, Ja. ez? Baina badakit zuen etxian ezagutzen dutenak, beti daukazuela eta eskatzen dutela bat aragiakin jateko. Bai, bat aragiakin. Gero mila gauza egin Mila gauza daike, baita, hori da, baina... Eta bat baino gehiok eramaten dula etxea gero erakutziko duen potetxo bat, ezta? Hori da, guk askotan oparitzen dugu. Bai. Gero gaine mustarrak hori du, ez? Behin zabaldu ezko, osgailuan leuki liteke hori aste bat, horrela irekita bai, eta? Aguanteko genedua da. Ondo. Gertatu izan zet aragi goxuak daztatzea, baina momentu honetan desiatzen hau zuen etxekoa izan da, abertze zapore duen. Antxen arantzatuko zelaitan bizitako txala, oan hemen txen. Ondo. Berba. Esan dezu zuzela arantzazun goiko bentan irugarrengo, laugarrengo generazioa, eta hemendikan aurra, nor daki, ez da? Nor daki hori da. Baina, momentuz, beti emakumeak, baina zuk bi seme dituzu. Bai, bi seme, Martin eta Mikel. Hori da, hemendikan aurra nozu musu handi bat bialdu behar. Bai, bi musu handi bat, Martin eta Mikeleri. Bai, seguru ikusten ongo diala programa. Bai. Hori da. Ikastolan, eta beste aukera bada, badakizuen nahieran, eiteben, txorieneko programan sartu, eta hor, gaurko programa, egun hauetako programa, eta horreko aztetakoak. Badira magina, zukaldari pasadianak hemendikan, eta zure gaurtikan aurrea, horietako bat izango zea baita, Bai. Eta oso pozik. Beti hor, nahieran, hortzen, txoriene programan. Bueno, ez dugu askoz gehiago ingo, uste dut. Puntxu. Nik eltzuko dizut platera? Perfecto. Hori da, gutxin da, bero. Hori, bazen barrura. ¿Está listo? Bai. Atrengo ditut. Bai, aterako zu, bale. Eta nik egingo dut. Nik uste dut honek ja oso bilinduta daudela, hartuko dugu haragi saltza. Koloria hartu du, Bai. Saltza honeri ingo diogu mustarda gehitu. Mustarda oso... Zeuek egindakoa? Bai, nekoa fuertea da. Orduan, pixka bat, ibilibida... Bai, haragi saltzarekin egiten duzu pixka tola bajatu bezala, bajatu bezala, bai. Bai. Alda, berez bakarrik jan. Baina dauka... Baina lehen esan duen bezala, gu igual zapore hau eta ez gaude oso zoituta. Ez gaude oso oituta, eta hola saltzan pixka eta arraxo, ez da? Hori da. Gazi goxo, pikante, eskedako dana dako. Zapore guztiak hortzen barruan. Hori da.
Izoiaren berezia. Bai, ja badako saltza gertu, badana dako. Nara dakazu? Bai. Vale, listo. Platera urratuko dut. Hori da. Eta orain, apeindu egingo dugu, ezta? Bai. Gure protagonista. Gero jarriko diogu Tipulatxa. tipulatxa. Bueno, hitz berri pila bat ikasi Pila, duzurek, bai, jazte bai, hontan. Bai. Nire zure orduan, astero bat ikasten dut, bai. Bai. Bai, eta gaurko honetan zurekin nik ere mustarda ikasi dut. Orain arte, badakizue, guretzako mostaza, baina ez, amendikan aurrea mustarda. Bai. Gaur ikasi dut, gaur aste honetan ikasitako izena hori izango nuke. Bai. Patata. Bataia. Saltza Eta, hori saltza berezia. berezia. Osaia ere, benetan berezia. Bai, hori da. Oso polita, miren? Bai. Bai. Bau gaurko gure lehendabiziko platera, eta berehala dastatuko dut, badakizue, gure ikutuak izan ondoren. Oliba olioa, ozpina eta azukrearekin tipulatxak glaseatu. Patata laminatuak oliotan bigundu. Etxeko txalaren azpizun zati eder bat plantxan buelta eta buelta egin. Haragi salda berotu eta goikobentan egindako mustarda pitin bat gehitu.